Kaixo lagunak, eguerdion, daixone ongi etorri zer moduz. Oso ondo, eguerdion. Eguerdion, zure esanetan, bizitza honetan arriskatu inbiar da, ezta? Beti arriesga inbiar da. Bai, komodidadi ez da ona. Ez da ona, Eta ez dizu inoiz bildurrek ematen, ez daizkizu inoiz gauza gaizki ateatzen? Bai, baina, bueno, berdin da, jarraitu inbiar da. Jarraitu inbiar da. Aurrera, bai, beti aurrera. Total. Ikuste zue, segatzat kanta, ze dotore etorri zian gaur, ez da? Dotore, etorri naz, baserrikarrez jantzita. Ezin hobe. Bueno, lagunak, badakizue, saio paregabia dator, eta, bueno, jende ere bai esateu, adibidez, karta jokuan asko nazten ibiltzen dianak, seinale dala, galtzen dijoala. Ke ba, igual da despistetako metodo bat. Izen leike? Bai, baliteke. Eta beste batzu baldakizu ez esateuen, igual hau etzea zu partidario. A ber? Bizitzan irabazteko inoiz ez dala jokatu bihar. Gezurre, jokatu inbiar da. Jokatu inbiar da, baino buruakine. Bueno, eta Ixone, zu etorri zea baserritarrez dotore jantzita, Durangarra da, Ixone Gil, eta ez dakize, baserrin bizi altzea? Ez naz bizi baserri baten, ez. Eta nolatan etorri zea hain dotore baserritarrez jantzita? Nik teko tela denda bat, eiten dugu korte konfekzion, eta gure berezitasuna da, baserritar jantziak ekie. Eta tanak zuitel dituzu goitik beraino? Goitik beraino. Benetan? Bai. Gaurko errezeta bezela, ze ordun. Zemuz moldatzea zukalden? Naz, magnifik. Bai, eharra saioa. Gaur ingoitugu zerban kauserak, romesku saltxakin, eta geho gazta laben bukatuta. Ikusiko zue, saio paregabia, olako gonbidatuakin, hau, atekoa, eharra. Bueno, lagunak eta Ixone, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala, kausera batzuk ingoitugu, gio romesku saltxa eta gazta hoi labian bukatuko deu. Hemen, kauserak iteko, ingo deuna da, berde atia, txiki moztu, eskaldatu, eta gero ingo deuna da, beste alde batetikan, irugilarra, tipulina eta baratzuria ondo goxatu, eta gero ingoitugu elkartu. Gero ingo deu, ondo iragatzi, zerbak, dena elkartuko deu, bai, potxatu deunakin, arrautzare bai, intxaur muskatua, irina eta gazta. Dau, hauntzan gazta, bale? Dena elkartuko deu, bolatxok ingoitugu eta prejitu. Eta laguntzeko, ingo deu ondon romesku saltxakin. Romesku saltxaiteko, ingo deuna da, bai tipulina, baratzuria eta tomatek, labian errekoitugu. Behin, erreta daudenian, ingoitugu atea, eta bestalde ingo deu, bai, urrak, armendolak, tostatu, ogillare bai, tostatu, eta ingo deu, bai, oliluakin, leno erre deuna, hemen tostatu deuna, baitare txorizero pixkat, eta ospin pixkat, gatzan puntua jarri, eta dena birrinduko deu. Erraz. Eta gero, esan deun bezala gazta, hau da, Camembert gazta, ingo deuna da, baratzuri ale baten xerrakatea, hemen marratxuakin, eta baratzuria sartu horrela. Eskailare bai, soltatuko deu, eta bertan jarriko jau. Eta esti pixka bota, eta labian erreko deu. Gero, aterako deu, eta ingo diuna da, esti pixka gehiago bota, intxaur batzu bota, eta hoi batzuk, xerratuta, tostatuta, ondun lagungarri garri. Ze ondo? Oso gozuen. Bikain. Bueno, behitu, nik hoi labian sartukoet, eta irugilarra gorritzen hasiko naiz, eta egin behar dugu hau eskaldatzeko. Erabiliko dugu berdia gaur bakarrikan, bale? Txurila utziko du beste bateako. Orduan, berde guztia atea, lasai, eta, bai, baino behitu, Ni igual hola ingo nun. Ateratzen dezu bat. Banaka. Bai, zatika nola hola luzea eskadakan. Gero hola jartzen dezu, eta egiten dezu berde atea horrela, beste aldetik ere bai, hemen dimoztu, eta aukentzen dio, bale? Eta hauek gero jarriko ditugu martza, bale? Perfecto. Venga, zure kontu. Bueno, ze dotore torri zean, eta goiti beraino zukindako jantzila alda. Hau justo goiti beraino eindako jantzia ez da, guk eiten doguz, bale? Gero niri begai guztetan jatez osagarriak bildu eta lortu, Euskal Herrian dekoguz denda asko, eiten da bezenako lako jantziak eta bebai apoien barrie. Justo nik
Niri estan gauza bakarra, momentu honetan, korpinue da. Vale. Beste denda batekue da. Baina Vale. gonie, amantala, eta beste dana, guk Zeukindakoa. einakoek die. Bai. Gero, baserritak jartziak, sasoi askotakoa daude. Ze sasoitan oinarrituta dago, ze garaikoa da? Garai honetako. Garai honetako. Bai, gauzie Vale. da. Niri euskal kultura asko gusta egiten jate. Bai. Baina ikusi dut adidez nire zonaldien, Durangaldean edo Bizkaian, Bai. ez dauela como tradizio asko janzteko. Ja. Orduen nik denda zabalduna benien, berez nik telak saldu iten duaz. Baina nik denda zabalduna benien, nik nire lagunei, esan otien, ze bazaie janzten baserritarrez? Ba, eltzen danien gabonak, eltzen dienien, Durangoko jaiak eltzen dienien. Santo Tomas Euna, Euskal Adibidez, Jaietan, edo total. olakotan, ez da? Eta eurek ezagoztien aspergarriak dielako. Aspergarriak? Ilunak dielako. Bai, motzak geratzen Zeintu, beraiek dielako. o jantziak? Jantzillak. Beraiek ez. Orduen nik esan aben, jo, baina hori konpondu inalda, zer da ez jatzuna guztetan, kolorie, ilune dala, raia dune dala, ba, hori konpondu iten da, eta sartzen da, ba, olako kolore polite. Oso dotore, torri zea, Oso dotore, bai. Ze ona. Eta oidana, nunik hasi zu, ozenek akutsi zu oidana aurrea ematen? Ba, nire amagina arrebak erakutsi Vale. ostan. Osa, Vale. beregaz, hasi nintzen den diaz, es más, Inés Barik ezin izango naben zabaldu inoz, ze bera es como la mente maestra. Vale. Apur bat detrás de, berak deko kilometro asko bere atzien josten egonda bizitza osue. Es una modista de primera. Ze ona. Horrela ondo, ez da? Eta orduan zein da zure eginkizuna? Zuk zeiten dezu orduan, horiek aukeratu, eta geho behai galdetu, eta... Baitu, Inesek eta nik iten dugu ekipo oso on bat, Bai. berez. Nik dekuaz ideiak, kombinazioek, eta gero Inesek landu iten dauz. Egia da, ontze dendan, ba gauzela 3-4 pertsona josten momentu Jope. honetan. Así que super ondo. Ze ona. Eta noiztikan, hau ben aspalditikan hasizia gauza hau egiten, edo... Ke ba, nik dendie zabaldunaren pasadan urteko apirilien zabaldunaren, Vale. osea, daruet urte terdi gitxi gora bera. Eta ondo dijoa historia orduan, ez da? Bai, oso ondo. Aukindu guarrera oso on bat, berez, ez dauelako, jente gaztia hartzen dauela releborikolako dendetan, Bai. eta hori ikusi da, eta gero bebai, Eta nik denda uste bai dut- existitzen zan. Bai, ez. Ez. Bueno, niri esan existitzen. Durangon bai existitzen zan beste tela denda bat. Ah, Baina esan eiten hor korte konfekzion. Eurek korre aukin jabez beti trajiek jalan dute jainde, eta gero sujeten zinen, eta erositen zenduzen, eta listo. Baina Durangon dago duain denda. Durangon nik dekot Santana plazan. Santana dendie. plazan, Eta vale. bakarra, dauena. Durangon eta Durangalde osuen. Ona. Me estoy comiendo el pastel. Ona. Total. Ala biardu. Ontxe, holan, ez da? Bai, hola, guain, fin-fina moztu, eta hola eskaldatu bat emango jo, eta nire horrentzako ura jarriko ez martxan hemen. Vale. Vale. Urketegi gabe, ur pixkatekin, geho berta bota, eta zerbak segitua negoziko dira bertan. Orduan, zuk ikusi zenun hor merkatu utxune baseola? Bai. Eh? Gauzie da, beste neskak, beste dendieze Durangon lehen esan dututen moduen denda bateuen. Bai. Baina itxi jaben. Eta nik ikusi naben, ba, behar bat, Durangon eta Durangalde osuen batez be, tela denda bat ipinteko. Dau jente asko jositen dauena, jente asko que es revolucionaria y repara y no compra, eta esan aben, ba, jente honetzako niego marnazamen. Eta konfinamenduen hasi jaten apur bat telen mundue interesetan, hasi nintzen apur bat ikesten, arropatuneetan eta abar, eta heldu zanien momentu aukinaen alaba bat, eta beregatik apur bat zabaldu naben jostunak. Arropa tunetan, osea, tuneatzen, agregila, Bai, ez da? ba, partxe batzuk ipinten, poltsikoek aldatzen, que si un arreglillo por aquí, que si un arreglillo por allá. Baina zu jostuna zea, ikasi zendunen Nik ikasi naben, Ez, nik ez tekote titulorik. Inesek adibidez badeko, baina nik ez tekote titulorik, nik ez tekote zebez. Ez, Ni noie como la vida misma aprendiendo. Begila dakazu, begila ona, ez da? Hori da. Ni beti zenaz rama artistika, eta Ona. honek azkenien ba... Azkenian talde lan nien berdia gauzak eta danetik ezin da ondoin, Danetik Egia bakoitzetik da, ona egia bihar da. da, hori egia da. Hau laben sartuko dut, erretzea, Vale. Horrela ezer gabe. Hartu, eta txerrik itxarraka. Ondo erreta donian, gero berrinduko dugu gainontzekuakin. Zer, holan Ondo. edo fina hue. Oso ondo, horrela oso ondo dago. Ezin hobe, bale. Eta bixi aizea, guan emango izutena da, behitu. Hau hemen, egosten azten danian, bertara sartuko ditugu, Vale. bale? Utzi nabazu, bitarten, hemen sartuta. Vale. Eta aldezuna jun, da, ogi puxketa honekin, lauki batzukin goitugu, Vale. gero armendolekin eta urrekin goxatzeko lapikoan, Vale. Eta emango izutena da, zerradun labana hobeto biltzeko. Vale.
Ondo. Orduan, etxeate azperten da jendea, zure gana juten danien, nola iten dituen kargu? Nola iten dezu lana? Ba, beitu, hasiera baten zan etorri eta disfrutau. Bai. Ontxe, egia da, Instagramen bidez, jente gehiago ezagutzen dozta, eta ontxe nahi badozu adibidez, traje bat gure gaz landu edo traje bat gure gaz enkargau, Bai. egin bierdozune da, leku bat hartu, zita bat hartu. Ikusteko telak, ikusteko kombinazioek, azken batien traje batek nik egin atalaldotut kombinazioat eta gustabal jatu lehenengoko momentu baten edo botal gara 3 ordu dendan, Ja. kesi hau honegaz, Aurrera hau atzea. honegaz, hori da. Eta demo galtzeko ez gaude. Ez gauz. Baina, bueno, hori seinale hona da, bai, Hombre, lana da, hola, seinale ez da? hori da. Bale, eta ordu nola aztezeate eta nola jarraitzen du, nola garatzen dezue? Basu zatoz dendara, Bai. eta esaten doztazu. Izonen ingurot, baserritar jantzi bat, eta nik esaltzen dotut giztzi gora bera zelako gonak egiten dugu zen. Badeko zu gona mota hau, zelan nahi oso kombinau, apurat koloriek, eta gero jaiten dut nik nahiotena. Azkenin uste dut dekotela como mucho estilo, Bai, eta fia bain biharri apur bat, nik esaten dutena. bale. Beti geratzen dio ondo. Beti ondo azkenien, geratzen dio, bai. ezta? Beti jentiek geratzen da Eta oso ze pozik. behiatzen diozu, zu personalitatea behitzen diozu, edo zerri behitzen diozu jakiteko nundikan nahi duen jo? Ba, beitu, hasiera bat enaiten daben asko jentiek eskatze ostana. Esate ostan, guroto lan olan eta olan. Eta igual niretzat zan aspergarria, baina holan dabe egin neiten daban. Bai. Ontxe saiatzen az jentieri ekarten como a mi terreno. Zurera, ja, Bai. nik dominatzen dut, eta guain nola ingo dut, Zagurote eta... zan, nire gustauko jatena da, jentiek ikustien nire gona bat kaletik eta zatie, gona hori jostunakekoa da. Ah, Eta horretarako megio maz por mi. Vale, osea, bai, artistak bezala bere kuadrok ititu genien eta bere historik Hori da, ititu genien, ezta? hori Zuzure da. estilo dakazu eta estilo hori nahi dunak zugan agutia. Hori da, perfecto, maravilla. Holanda. Ona. Eta horrei hasiera emateko. Zukan ja adibidez gonak, osagarriak, hauetanak prest dazkazu eta betetzen juten dira, edo oialak aukeratzen dituzte eta hortikan jotzen dezu. Ba, jostunaken deko guz aukera danak. Vale. Deko aukeri hartzeko gona bat ja lan dute dauena, oso ondo irteten dala prezioz gainera, eta Vale. etorri altzara guztetan baiatu hartu iten dozu eta naman egiten dozu. Hori hobeto atzatzen da prezio ezin da daulako, Prezioz ezta? bai, hori Estoken beti. daude. Bai, hori da, beti dauz estoken, baina ez diain bereziak. Vale. Osea, oleako gonak egon aldie Ja. Euskal Herri osuen. Etzea bakarra hori dara mana gainean, Hori ezta? da. Gero eko zaukeriek gure telegaz eta gure kombinazioegaz gona bat lantzi, Vale. Hau nora botako dut? Vale, hori ningo Hau deuna ona. da, ez, gero, sartai baten jarriko ditugu, betu ja, alditugu jarri xigortzen hemen. Vale. Hemen ningo ditugutena da, bai, armendolak eta aurrak jarri pixka xigortzen, gio, ondo birrintzeko, badakizue beti tostatuta dauna beste zapore badakala. Bai, beti. Orduan, botako dugu hemen, Vale. hau ere bai, eta ogik ere bai, bertara bota. Ondo. Eta zenbat tardatze golako prozesu batek? Esaten dut, ja, bere oiala eskatzen dunak eta bere zure Bai. ikutu ematen diozuna. Basu adibidez, basatoz astelenien, dendara normalien espadau lan askorik, que Bai. ez da holan, momentu honetan, Bai. ba, guk gona bat egiten edo traje oso bat egiten tardabaldogu 3-4 egun. Hiru lau egun. Ontxe, ba, plazuek di apur bat, Luzeagoak, luzeagoak, ja bai, enkargu dauelako daudelako. hori, dauzelako Ba, ez enkargu esku Ez. gurutzauta behaien zai. Ez. Lana da gazue. Eta gainera justo gauz ontxe momentu baten, azaroa, urria, abenduak, dekogula justo trajietan balan asko. Vale. Zekero trajietraz aparte, ba egiten dugu sumientzako barranitak, kubresillak, pues corte confección, de toda la vida. Hau ona barrure, ze hau ya dabil. Bota, oso ondo. Vale, eta gero gabonetako ere potentea izango da, ez da, Santo Tomasak eta historik eta... Potentiena beti da abenduak gabonak eta Santo Tomas. Azkenien umiek ikastoletan eta barbeai jantzi egiten die, ez da derrigorrezkoe, baina ber, badoi ez, 16 ume jantzitez ere amango, zuzuk zure mie bakieru egaz? Ez, hombre. Hori oso Nire bai, txarto geratzen nire da. asko, zautzan euskal jaitan jartze gea, iraiak behatzian dano jartze gea. Claro. Baina gau takeo ikuste gaztek eta zapatilakin eta bakerokin, da esatezu mekatziz la mari maonezko galtza batzu Bai. jarri ozeo, Bai, behintzat ez da? zozer. Baina Zure egia da. zapatak oso berezi dia, horiek zer dia, horiek dia euskal jaitakoak bai? Honek dia de domingo. Hori da, euskal jaia baina bilbotarra, ez da, bilbotarra. Bai, hori, eske Bilbon gukiten dugu guena jogune, apur bat aparte, no? Vale. Beti izen daulan. Ez, baina honek die domekarako. Ze dotoriak. Euria iten bazaben, lehen eramaten zien alpargatak edo albarkak,
baratzien lantzeko eta abar. Bai. Ta gero, kalea joateko, edo meikuna, o bestena, eramaten edo... ziren alpargata zuriak, baina, klaro, euria iten bazaben, eta hemen Euskal Herrian badaki euria asko iten dauela, jantzin bardie, larruzko, zapata, dotore batzuk, en 1920 también había mucho estilo. Dudik gabe. Total. Eta oaine bai, eta Durangon zizanik ez. Bueno, ja Durangon eta Durangarra zehala, eta esan dizula bizkaitarraik gehiago kostatzen zaioela Euskal Jantzi jastia eta hola. Gipuzkoatik ebai jute zaizu jendia? Bai. Eta aur mugan zaudela, ia, Bizkaia baino mugan. Bai. Instagramen bidez, adibidez, Urretxu, Aretxabaleta, Zumaia, Azpeitia, Azkoitia, Zumarraga. Aquí, en el corazón. Bai, eta egia da Gipuzkoan dekozuela traiziño pillo bat. Osea, eske bierdozue eskusa bat, atarateko traje eta ipinteko eta dantzan azteko. Gure bai egia zen zautzan bakarrik Euskal Jaitan jartzeka, eta Donosti Santo Tomas, goiti bera jantzita, zia, area guztau pasatzea. Bai, konturatu naz. Eta askotan makilla eta guzti. Txapela, makilla eta goiti beraino. Total. Bueno, launak, hementxe, asko itzein deu, baino lana bai, Beitu, zerbak, hemen txaskau dantzan, beste minutu bat emango jo, iragatziko deu, gero dena honekin elkartzeko, hau ondo gorritzen da nian. Hemene martxan dazkau hau tostatzen, eta laben dakau barazkik. Ezin hobe goaz. Ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo gea, bale? Tolosaino jungo gea, fronton jatetxea, eta ikusiko zuen. Bertan, babarrunak tipikoak dira, baina beste gauz asko goxuak ebai. Oazen bertara. Kaixo Joseba, Sonia naiz, eta hemen gaude Tolosako frontoien eta eskaintza berria erakutsiko dizut. Bueno, frontoia urte asko dauzka, ia egun, baina gu promozio berria gea eta daramekigu hemen inbar ditugu urrengoilen 3 urte. Frontoia, bazkaria daude, taberna da, gauz asko dira, baina gu defendatzen dugu esperientzia diferenteak esaltzen ditugula, ez? Urtean zehar, festa ugari egiten ditugu. Egoitzen ere sozioa eta biok, ia adin berdinekoa gea, eta gu nahi genunin, guri gustatzen zaizkigun gauzak edukitzea. Lokala transformatzen dugu, eta, kontzertuak, gero bai ezkontzak egiten ditugu, urrengo ostiralen desfile bat daukeu, gauz ugari egiten ditugu. Baina beti egokituta, 30 urte gorako adinekoai. Gure bezeroak oso ondo hartzen ditu ekintza ugari horiek zatikan. Gue bai gutxi kontatzen deun, eguna aiatu arte. Ordunia beti sorpresa daude. Gu dauzkagu 2 espazio, hemen berakoak eta goran, motz eta luze, eta eskaintza gastronomikoa desberdina da. Hemen egiten da pixka bat informala, hemen hamburguesak, entxaladak daude, eta txuleta bai jan dezakegu, baina goiko partean ja dago barrunak, arkumea, eta nazioarteko sukaldaritza egiten dugu. Hemen egiten duguna azalduta, gorako partea sukaldea jungo gea, gaurko platera prestatzea, porruak. Gure gaurko, oaingo plater nagusia da. Baina sukaldean gaude eta ikusten dezuen bezala egingo dugun errezeta porru dia. Hemen dauzkagu porruak, baratzatik ekartzen ditugu, hemen Tolosatik, hasi kilometro 000. Porruak txikiak ekartzen ditugu, zatikan zapore oso ona daukate. Orduan denak, gero garbitzen ditugu, denak entzen, eta parte berdea batzutan erabiltzen du tartar bat iteko. Osea, dena aprobetxatzen da. Bai parte bat eta bai bestea. Eta guain ja hemen batzuk garbia dauzkagu eta guain eskaldatu inbar dugu uretan. Ura gatzakin. Oso garrantzitsua da ure irekiten egotea. Orduan, 2 minutu jarriko ditugu. Ikusten duen bezala, temperaturakin klorofila ateratzen da, eta seitun ateratzen dira, bestela klorofila hoi asko egoten bada uretan galdu iten du. Oain ateratzen ditugu, oain nola seitun inbar deu, ez deu hotzetan sartu behar. Hemendikan plantxan, baina bestela gelakin jarri daiteke. Klorofila ez galtzeko. Oain ja plantxan sartuko deu, hemen gehien ateratzen den platera, noski, Tolosako babarruna da. Osea, egunero jartzen deu,
eta egunero ateatzen da. Barrunak ekartzen ditugu asoziaziotik, urtean zehar 1000 kilo 200 gastatzen deu, eta gero aza, dauzkagu Ibarrako piperrak enkurtitutak hemendikan ateratzen deu, eta odolkia ekartzen deula Beasainetik, Olano arategitik. Dana hemengo produktua da, gero gure kartan dauzkagu hemengo plater tradizionalak, eta bai pixka bat fusionatzen deu kanpoko plater batzuekin. Guakamolea daukagu orain, eta taki bat, pixka bat hartzen dugu kanpoko plater batzu, oain fama daukatena eta zerbait iten dugu, bai. Oain ja plantxatik ateratzen ditugu eta gatz pixka bat botatzen dugu gainetikan. Astean zehar eguneroko menu daukau eta gure bezeroak helduak normalen dira eta horiek nahi dituzte plater tradizionalak, baina pixka bate bai aigea sartzen, kurria eta batzutan probatzen dituzte, bai. Bale, oain ja egosita, plantxatik pasata eta oain inbar deu platera bukatu. Urdai azpiko pixka bat jarriko deu, gorringoa erabiliko deu, gainetitan. Bale, oain ja, olioa botatzen diogu, eta brote batzuk, dekoratzeko, eta hau da, gure platera. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure gaurko platerak. Aber noiz etortzen zea Frontoen Tolosara. Agur! Ai, ama, Sonia, hori da leku klasiko hartu ezuena, eta ze gauza txukunak iteitu zuen. Eta zenbat babarruna, Ai, ama, zenbat kilo esan dezuen. Bueno, eta beti goxuak, xamurrak, eta odolki horrekin, behazen odolki hoi, ai, ama, gora Olano. Bezarka da hundi bat, eta jarraitu horrela. Goxatzen, eta goxatu arazten. Gugurian jarraitu behar dugu, zerbak hemen dazkat, iragatzi behar ditutela, gero ere behitu barazkitxo zei txura hartzen nahi dian, ia indadazkau, beste minutu bat emango jo, eta dena alkartzen jungo naiz, bale? Hoi kauserak iteko, gero pregitzeko. Eta bestalde, hemen, behitu, aizaizki otostatzen, gure armendola, urra, eta ogitia. Eta hain biharrezuna da iso neguain, behitu hemen, olejua, txorixerua, ospina, erdila hola bota ospina igual hainbeste ez, Eta telebista bakizu magia iteula, eta labetikan artea dugu ja tomatek eta tipulak eta baratzuria, erreta. Eta hau da hain biharrezuna da, elkartu eta birrendu. Perfecto. Ados, emango izu behitu boltxo hau, hemen txe. Bai, emango nizun basotxo bat badakatela hemen bai, baina ni uste eta hainbeste generoak azu, horrea botatzen jun, hemen inbiar, hoi erua dago, kontu zibili. Bale. Eta inbiharrezuna da baratzuri hau bai, iriki eta azala gendu, eta mamila bota bertara, bale? Venga, hoi zure kontu, xoabe jun. Beitu, aldezuna da, horrela egin, edo bestela, batutan ematen deuna da, beitu. Hau hemen jutziko dugu, mosketa bat ematen dio, goitiberaino horrela erditikan. TikToken ikusi don Nikolan. Venga, ba, orduan zure kontu. Venga. Kontu zin, eta gero ja mamilak ateatzen jutezea, bale? Venga, perfecto. Venga, eta birrin gailua hor dakazu, bai, indat pixka eteman. Venga, oso ondo. Eta mami guzti atea, eta listo. Eta ni mertena da, zerbak. Iragatzi, eta hemen gauza kontatzen joan bihargea, oandikan, Eta esan dezu TikToken, asko ibiltzea TikToken aurretatzea, ose? A ber, ni TikToken asko ibilten naz, gehien bat ideiak eta abarre eiteko eta como entretenimiento oso ona da. Baina nik berez gehien lantzen dutena da Instagram. Vale. Instagram bidez lortu duaz, hori, jente gehiauri aiegatzi eta azkenin Instagramen, jostunaken gara kasi komunidade bat, eta gabiz petandolo. Bai, no? Eta hor adibidez, bueno, esaten zuen, batutan ez daude idea gile bai. Bai, beti dauz ideia asko. Ematen du ikusten dezula da, zer esiten da, eta gero aztezia egiten da, ez diateatzen gauzak hain ondo. Bai, baina nik kopiau ez dut egiten. Nik normalin inspirazio bilatzen dut, eta nik uste dekotela kreatibidade oso ona. Bai. A ber, ego bebai dekote, ikusi aldozu moduen. Dekot kreatibidade oso ona, orduen niri ideiak hartzen duaz, eta gero nik emototzan nire tokien nik landu iten duaz, azkenien hori, trajiek moduen. Eiten dut apur bat nik nahi jotena. Vale, eta adibes, traje egiteko baina, zu nahi egiten dezu, baina zuzan bisila egin da hain gauza berrik ikusten,
Gio, oso klasikoa gehiago, jendea juten danien gauzak eskatzea oso eskaera klasiko ditizut, eta zu, mekatxiz lamarronik ez dut utziko, nire naia ateatzen, o nire nortasuna. Adina gazdoie, hori apur bat. Bai, azkenien nik bebai ulertzen dut, emakume bat, badeko 60 urte, eta daru ezogeta mar baserritarrez ipinten, eta badoie baserritarrez raia gaz adibidez, oso zaila da nik momentu baten, raiatik ateratie. Baina normalien saiatzen naz, eta nik uste dut jentiek azkenien lanak eta zelan egiten dugu zen ikusita eta abar, konfia egiten dau. Eta jentiek azkenien arriesga egiten dau. Geroz eta gehiago. Bai, Bai. Eta orduan zenegar eskatuko jo, helduak o gazteak? Gazteak beti gehiago, azkenien nik bebai lantzeko... Eta zene gona motxagok eta holako historik Gona eta motxagok ez dugu zeiten. Ez? Osa, ez, nik mantendu diten dut azkenien egitura bat. Tradizioa mantendu diten da. Hori da. Haukimar da, egitura bat eta egitura hori errespetain bar da. Gero zerin aldogu, geure toki emon, kombinazio ezberdinek landuz. Horren men ikusten dan bezala, diez, lorek, gero estampatu desberdinak, kombinazio hori guztiak zure artelanak dira, edo... Bai. Vale. Bai, jentiek esaten dau, zelan sartuko du azkadruek raiagaz eta loragaz. Bai. Sartu aldie. Nola? Isonei deitzen. Total. Azteko Oso ondo, perfecto, hori da, niri deitzen, hori da. Eta, adibidez, zer da jendia gehien atxokatzen diona, jendia esatezuela, betu, hau nola iten dezuta, geho, behin ikusita ja guztua hori da, gertatzen dan askotan, igual dator jenti eta esaten dozta, benga izone, einzuke nahi osune, fietan naze zutaz. Vale, igual azten naznik, gonia ipinten, nire bai saiatzen az gentie, apur bat ikusti gonia, orduen nik hor maian ataraten dote, telie ipinten dote, eta esaten dut, bau geratuko jatzu nolan, eta holan superrondo, eta jendierik kosta egiten jako ikustie. Gero egia da, gonia bukatuten dauenien, eta etxera eramaten da benien, flipa egiten da bela, hori da. Eta behaiek eta gainuntzeko goinik eta gehiago. Total, mi punto fuerte. Ona. Eta bueno, eta bertan, zenbat hori almota dazkazu? 100, 10, niruro, zenbat dazkazu? Asko daude, hori... Beitu, hasieran zabalduna esan lautelegaz, osea, lotzatadan emoten dozta batzuetan, ikustie zelan zabalduna enden die. Osea, con una mano delante eta beste bat atzien. Baina, ontxe bertan ezin dutzu askonta usen bat tela ukin aldua zen dendan, eta zenbat pasau dien dendatik ez. Ezin dutzut ja hori komentau. Eta batzuk etortzen dira igual oial batek nahi dutela, o hau nahi dutela, eta zuk esaten zu, jode, hori balortuko, edo ez dakat, edo nola kudeatzen dezu hori. Bai, beti gertatzen azkenin nik ezin dut aukin danetarik, eskoak garbituko duaz. Garbitu, noskio, eta nik hau botako izagorretara. Vale. Nik ezin dut aukin danetarik, azkenien ni ondala oso gitxia zinaz, daruet urte terdi pasatxo. Baina helduko da momentu bat, dan aukingo dutela, seguro. Bai? Bai. Da ona, dana ibaietz. Sí a todo, bai, beti. Hola, da isone, dane animatzea. Eta ondo bateatzen zaizko gauza asko, ez da? Bueno, saiatzen naz. A ber, faioren bat beti aukin aldogu. Baina saiatzen gara faioreri aukiten badogu, bueltie emoten. A ber, normal akatzak eukitzi, azkenian aritzean eik gertatzen zaio, ez da? Leheno esan deun bezala, zenek ez du galtzen inoiz jolaz testunak, ez da? Hori da. Emototzat kainoneri? Bai, birrindula zai asko. Eta gero porratuko dugu gatzan puntua zemuz dakan. Vale. Eta ere bai daztatuko dugu, piperra pixa de bai igual botako jo, piper beltza. Vale, nire hemen nahi, ja osagai guztiak sartu ditut, eta guain zanpatzen jugu nahi txerrik itxarraka. Dena masatxo bat iteko, gero prekitzea botatzeko. Eta oialetara itzuliz, bueno, horrekin egin da. Zer da adibidez oial bat, esatezuna, hori ez eskatu mesedes, hori ez dijo ondo, o esatezu, osuk noak bideratzen dituzu. Hombre, normalien jentiek deko como bastante conciencia, baina non eretorte maiat eta esaten bauzta gure dauela egin baserritargona bat con animal print. Hombre. Animal print. Hombre. Bueno. Beste leku batea bialtze jozu. Bai, joen eroskira, ez dakit. Aberan aurkitzen dozun. Ez, guko lakuek ez dugu zeiten. Lehen esan duzuten moduen tradizioan barruen. Niri guztetan jatena dak, trajiek koloriek eukitie. Mantentzen badugu, gona, azpiko gona, amantala, pañuelue, eta buruko pañuelin nator deskafeinada gaur, zestotekarri buruko pañuelue. Gero gukein aldogu horren barruen guk nahi jogune. Egia da mutiek esteko zuela inbeste aukerarik adibidez, eta motostapen apur bat, baina justo neskak, hain aldogu nahi jogune. Nik egin duaz traje fuksiak. Bai, Bai. Jogurin antzako edo zerentzako? Ez, justo jogurin antzako ez dote, baina berak nahi bado egiten dotzat bat. Seguro lako zerbait eskatuko zizula. Honea etortzen danean, beti oso fuksia etortzen da. Bai, ez da. Ai, bueno, zemuz horrek itxura erradaka, Oso ondo, ez da? Beitu, ingozuna da, dastatu. Bale.
eta aber gatzan puntua zemuz dakar. Xoxito balin badago gatza pixka botako jo. Baina bastante salada, Ba horregatik, ikuste zaizu, bai. Ba nik uste dagoela, ondo. Ondo? Da oso. Hombre, goxo ongo da, zeatik anek dana herrin deuta, baina gatzik ez dugu bota, Pixka bota, gatza eta pixka piperra, bai. Venga. Gatza eta piperra, hori da. Bueno, eta hemen esan dakua, behitu, hemen buñuelito egiteko masa listo dakau, horre romeskua listo dakau, eta ingo deuna beste reporte bat ikustea, jungo geha, ados? Vale, perfecto. Reportaia ikusi, eta hueltan gazta prestatuko deu laberatzeko, eta kauserak pregitzen hasiko geha. Eta noa jungo geha, maionara jungo geha, eta ikusiko zuen, maian genero ona jartzeko, handik pasatzia ondo gotea. Guazen, gaur gaztak erakutziko izkidea. Kaixo Joseba, aspaldiko, ongietorri berriro ere Maionara, gaur Gernikan gaude, Maria Agirre naiz eta gaur gaztei buruz hitz egingo dugu. Maiona duela ia 2 urte zabaldu genuen, eta hemen egiten duguna da, ekoizleak ezagutzera jun, eta ekoizleengandik erosi zuzenean, eta pixkat beraien historiak hemen kontatu, eta pixkat transmititu gure bezeroei. Ditugu bai produktu freskoak, barazkiak, garaiko frutak, ditugu espinak, olioak, garagardoak, ardoak, gaztak, dakagu txarkuteria apur bat ere bai, eta saiatzen gara apur bat, gure eguneroko erosketa, oinarritzea bai produktu artisauetan, eta guk ezagutzen ditugun ekoizle hoiengandik ekarrita. Lokal hau oso berezia da, batez ere lehenagotik ere bazelako ultramarinos bat, hemen jendeak erosketa egiteko ohitura zeukan. Egon da urte batzuk itxita eta nik egin detena da pixkat berritu eta nire filosofia hau ekarri bertara. Maiona da zure maiona osatzeko tokia. Orduan gure gustatzen zaiguna da gure maietara produktu bereziak, kalitatezko produktuak, gauza onak ekartzea mai guztietara. Eta orain nahi baduzue, Maionako gaztak aurkeztuko dizkizuet. Bai, dira Euskal Herriko gaztak, eta apur bat gure diversitate guztia azaltzeko momentua izango da. Hasteko ekarri dizuet freskoa, askotan aztua den formatu bat da, eta guk justu hemen Gernika inguruan badakagu Herrigoitin eta bai Kortezubin, eta ekartzen ditugu biak formatu desberdinetarako egokitzeko. Bi hauek justu behi esnearekin egin daude, eta freskoak dira, orduan oso ondo doaz gozaiko saltzeko, postrerako, ez daukate zapori intentsitate oso ondia, baina zerbait harina nahi baldin badugu, eta freskoa oso ondo sartzen diren aukera dira. Ekarri dizuet gero beste ekoizle bat, Elkano gaztagunekoak, beraiek dakate gaztandegi txiki bat Aian, eta baita denda bat Donostian. Elkano gaztagunekoen gazta guztiak ardilatxaren esnearekin eginda daude, horietatik ekartzen dizuet adibidez Sugar, dela aukera bat ardiarekin eginda dagoen gazta bada. Eta egia esan da gazta bat tabla batean oso ondo doana, baina baita entsalada batean, edo funditzeko ere oso ondo joana. Eta egia esan, Elkano gaztagunekoak izan dira nire gazta deskubritzeko ibilbide honetan, asko lagundu didaten familia bat, orduan hemendikan besarkada bidaltzen diet, Iker, Maite eta familia guztiari. Maionara ekartzen ditugu gaztan gehiengoa, edo esango nuke danak, direla artisauak. Normalean, esnea ere eta animaliak beraiek azten dituzte, eta horrek esan nahi du, kantidade atletik ere bai, ez dela produkzio oso handia, eta bestetik ere bai, askotan gaztak, edo gehienetan ez ditugula inoiz berdin aurkituko. Abereak janduenaren arabera, edo gaztaren ontze prozesuaren arabera, intentsitate desberdinak aurkituko ditugu. Hauntz gazten artean, arrakasta gehien daukan gazta, da hau Iban eta Gorkak egiten dute Aulesti eta Margina artean, Santa Eufemian, mendian egiten dute, eta da hauntz gazta ondu bat. Zapore oso ekilibratua dauka, oso suabea, eta tabla batean ondo jungo zaigu, baina adibidez jarri nahi baldin badugu pasta batean raiatu gainetik, edo pizza batean ipintzeko ere bai, oso aukera ona da, orduan, niretzako da oso gazta aukera anitzak ematen dituen gazta bat. Markinatik ere bai, ekartzen dizuet gazta zarra, Bidanek egiten du Aiazabalgo gazta,
baina hortaz aparte egiten du gaztazarra ere bai. Gaztazarra aintzina baserrietan egiten zen gauza bada, ontzi batean pilatzen zituzten gazta pusketa zarrak edo, bueno, itxura ez ainera kargarria zituztenak, eta noizean behin, danak juntatu esne apur batekin, eta krema bat egiten zuten. Eta, bizkat ideia hori hartuta, bidanek egiten digu krema hau, batzuetan ere jartzen dio perrexila edo berakatza, eta guretako oso proposa da saltxak egiteko, adibidez pesto saltxa bat egiteko, ez baldin badaukagu parmesanoa eskura, gazta honek emango digu puntu pikante txori, hola apur bat fuertea. Eta baita ere, tostada batean zabaltzeko ere, oso goxo gongo da. Urrutiago junda, Otxagabiatik Kaiolar ekoizlea ditugu, eta gazta hau ekartzen dugu batez ere pixka bere koloreagatik, baita zapore eta oso goxoa daukalako, baina niretzen diot gazta folklorikoa. Eta gero zapore aldetik gogoratuko digu iratiko gazta bat. Iratiko esnea erabiltzen du da, ardia, baina kasu honetan manes ardia da, eta esne gordina izango da, eta badauka toki oso leuna, baino pikantea ezpeletako piperrak ematen diona. Bueno, Joseba, hau izan da dena gaurkoz, baina Baionan gazta gehiago ditugu, beraz, etorri nahi duzunean Gernikara. Agur! Ai, ama, Maria, ze denda ederra dakazun, ze nolako gaztak eta gainuntzeko dana ere bai, Ulamentuzkoa, ona, mai ona. Bezarka da hondi bat eta urren arte, gure hemen egongo gea. Bueno, bakizu hemen romezkoa prest dakau, kauserak prestatzeko hemen dakau, zerbak gainuntzeko osagai guztiekin, eta esan deun bezala labian sartuko deu. Vale. Labian sartzeko, ingo deuna da behitu. Hemen jarriko deu, bertan gazta, baina jarri baina lehenuo, hemen ingo zu, behitu, mostrat ingo zu. Hori da. Hemen iten dezu, xerratu, adibidez, horrela xe, Vale. teiten zu pusketakin, Eta hor barruz. eta hori da, barrun sartu, bale? Vale. Hori ingo zu, bi pusketakin, dana xerratu, eta dana pusketak sartu. Perfecto. Botako jo, eskaila, baino ez adarra, baizik eta ostok atako ditugu horrela xe, ostotxo jarriko izkiozu gainen, esti pixka bota, eta laberatu ingo dugu, bale? Perfecto. Eta gero jungo gea, baitare ogila gorritzen, eta intxa horrake bai. Perfecto. Hemen olioa berotzen dakat, bale? Berogi ez du bihar, pixka jetxikoet, eta kausera prakitzen hasiko naiz. Bueno, eta, zeitetzu, bakarrik emakumentzako, gizonezko nare bai egiten dezu, esan dezu simplego ideala, igual zaizu interesatzen? Ez, nire interesatzen jate asko, egia da, hori egia da. Ez, baina bai, guk gizonentzako bai badeko guztrajiek, bale? Zer gertatzen da, gizonak dekozue como sotakai horrei, A edo B, bale? Raiadun edo maiuzko prakie, edo el de domingo dala como 1000 rayas, esaten jako lan urdintxo bat, gero alkandora, linosko alkandorie, ez zuria de kamarero, hori niri ez jate guztetan, zelan geratzen dan, eta gero blusoie edo txaleko bat. Hor da, zeuek deko zuen... Ni txalekoa erabiltzen dez, dotoria berdetxua hola. Hori da zeuen momentu, Hor txalekoen bai sartu aldotza zuela, kaina apurat eta resgau. Txapela dakat, hemen goian idia salgo gaztakin. Dan ba. Que maravilla, que maravilla. Ba hori, adibidez, izango zan bat, orduen gizonezko bat badator dendara, guk normalien, prakie, alkandorak, eta blusoi normalak egin dekoguz, eta gero zuk nahi bauzu zeure txalekue, berriro, ikusten dugu ustelak, begiratzen dugu apur bat, eta iten jatu txalekue, zeure neurrire. Eta, adibidez, hau guztia, ez lehen esan dezu bai Gipuzkoarra jute zaizkizula, asko aldatzen da Gipuzkoarren janskera baserritarran inguruen abil, bai naparrena o iparraldeko, edo guria, ez da? Bai, asko. Eta hau zan niri asko guztetan jatera ze hori oso berezia da. Ikusten da bakotzak bere lekuen, bere zonaldien, dekola bere kultura, bere oiturak, eta egia da, Bizkaian eramaten dela traje motat, edo osagarri batzuk, eta Nafarroan beste batzuk, Gipuzkoan beste batzuk. Azkenien nik nizaiatzen az moldatzen. Apur bat, nik dekoa zen posibilidadietan, danoi zerbitzu hon bat emoteko. Bikain. Eta batzuk zer dira, Bizkaitarra datorrena Bizkai aldea nahi dugu, no? Gustatzea jendia pixkat, bai... Danetarik daue apur bat. Egia da, Bizkaitarrak, oso Bizkaitarrak gara da, orduen normalena da Bizkaian, Bizkaiko eramatie. Baina, bueno... Egoa baten bat baserritarra eta txuri gorriz jantzita, ez da? Hori ez da gertatzen asko. Baina bai, izeleike. Fanatikoa zeate. Izeleike.
Adibidez, Sevillarako, atletikeko finalerako Sevillarako ingendun atletikeko banderiaz Sevillana traje bat, bebai ingendun. Hobe. Maravilloso, geratu zan itzel. Eta Augustia, lehen esan desun bezala, etxeola inor ja oialak lantze zituna, eta ez dago gazte jendia olako gauzakin nahi dituna, ose gertatzea? Hori da gertatzen dana, gauzie da, ez da... Eta errelego ikan, ez da? Hori da, ez da negozio bat, que no tira edo zaharra dala, ez, gentiek bier da, ustelak bier die, jente asko josi egiten dau, baina jente gaztiek ez dau relebo hori hartzen. Ja. Osea, emoten dau, ba hori, lan eitia, adidez nik dekot denda bat, denda fisiko bat. Denda fisiko bat, egon barzara, goiz, tarratzalde eta zapatu goizetan, eta hori, ba, jente gaztiek, nik ulertu aldot, ez da benai. Ostia ratzalda jai, larun botetik gandiare, bai, oporra jakin oidian, eta etxea lanik eaman ez burun, ez da? Bai, eta azkenien dana, ba, digitaliza hoein da. Nik adibidez bebai zabaldu dote denda online, lantzen gabiz denda onlinea, eta nire intentzioa berez da, ba, mendik 2, 3, 4, ez dakit, zenbat urtetara, sartzien honorra ratzaldetan eta nik libreti, Egia da. Baina, lehen da bizi ondo ikasi, ondo... Baina lehengo hori da, esfortzu bat egin behar da, sakrifiki, bai, hori da, egin behar da. Bai, jende gehiateo, bai, jatetxekin da askotan asko gertatzea, jende bai jatetxe irikitzeu, eta usteu beste batzuk ingo buela bere partez lan da. Bai, total. Ani hon bihar da, Ontxe, gauz como era digital baten, eta lan asko, eta dana, osea, nire lagun askok bizidie eta aiten dabe telelana. Osea, aiten dabe lan etxien. Nik ezingo naben. Nik bierdot gentiegaz konektau, gentiegaz itzegin, bierdot gatza eta piperra pur bat. Ba, ni etxea juten eta lota eta justu, Bai, ez? Eta batutan behan du. Honek zer ingo baserritarrez jazten nahi zenian behan du beti. Normala, ez que baserritarrez jantzte mazara parrandan zauzelako, claro. Normalian, bai. Honek pika berdie edo, sin más? Ez, hori kire botako dugu, labetik ateatakuan, bale? Horun bertan jarri, esti pixka botan, aktori hemen goiara txiki bat, eta labian sartuko dugu. Venga. Bai, eta hau ere, jarriko ditut ja, hemen jarri eta hau berotzen, pala, hor nahi txekateko ditut ja, horretu diala, ze kausera berezikin ditugun, Betu ze itxura gara, eta usaintzen dau? Usaila eharra, Bai. Bitu, hemen, beste tandatxo bat egingo deu. Hauek hemen gorritzen jarriko ditut. Holan edo gehiago? Oso ondo, horrela nahiko. Bueno, azkena, del regalo. Dio ateatzekoan beste pixko. Vale, perfecto. Oso salia, zera, ez da? Bai. Oso salia. Bai. Oso ondo. Hau, listo, barruan, listo. Vale, eta esan dugu emakumentzako, gizonentzako, umentzako? Eta umentzako bereziki. Vale. Bai, egia da, umientzako asko irteten die, azkenien, eske ume txiki bat baserritarrez jantzita. Zesalaua da. Alpargata txikitxo da, emateu jabero txiki batekin da jazela hanketan, Bai, umentzat beti irteten da, azkenien umentzako beti dekogu como maz manga. Dikain. Eta umentzako, zoze bereziteu, horre bai zein etortzen da? Amona, amama, o ama, o aita, o zein etortzen da oso zen nahi dula? Umentzako gitxi egiten dugu, ze normalien umiek badeki zeuren amamak, josi egiten da bezala, zelen zan como imposaketa dakigu, lehen danak, amama danak dakie josten, eta normalena da, ume txiki batentzak, amamak etorti edendara, telak batzie, eramati etxera, eta trajiekei. Bai, hor ja, nik gertatzen zaitena da, zorionez, anai asko dazkat, eta gubak izu, relebo, pasa, eta hor dunak hau, anai zarrenak egosi zitun, jantzi guzti txikintzako, eta gu garrapa eta jantzi. Gio, babek izu beti oso ze zikindu dala, oso ze puskatu dala, oso ze galdu zala, eta berria... Eta oso zaren nagusia edo txikia? Ni bosgarrena. Kabiatxu beti el relebo. Daneti dakau. Eta nire jantzine bai, azkenien nire prakak, nire albarkak, nire alkandorak, eta guztik izan dia beti anaiak pasatakoak. De relebo, bai. Bueno, lagunak, hemen txe, kausera hauek pregituko ditugu, itxoingo dugu hauek ondo xigortzia vuelta eta vuelta, eta itxoin behar dugu kamen berrori laben ondo biguntzia. Eta guantxe gara datoz, bukatzea gure errezeta. Bueno, itxoin eta launa, bani joa gaztan bila. Ai ama, bitu, gehiagi urtu baino lehen nugo bitu ja albotatik anola zidan ateatzen hemen, Eharrein dugu gaurkoan ebai. Beitu, gauza tingo dugu nahi, Beitu, hau ere, xigortu ditugu, hemen esku sartu zera bero gaude. Vale, hemen jarriko izkizut. Oso ondo, hau listo. Ingotena dau bertatik atea. Aber, gozoikan ateatzeten.
ze gauza jarrain daun hemen. Ai, ama. Venga, hau hotxe jarriko deu. Eta hor gainean botako jozu, esti pixka gehiago, eta intxa aurra gainetikan, bale? Vale. Hau esek hemen jarriko ditugola. Xigortutako gilak. Bale, nahi duna gazta hartzeko. Bitu erron nola idan eroitzeko. Ze gauza ona. Ai, ama. Albotik edo goinien. Bota, gainean da alboa eroitzen bai ez dauko idoikan. Lasai. Hauek ere hemen sartuko ditugu. Horrela, xe. Vale. Eta launak, mi esker horretatik, eta isone, haber hemen jende, sare sozialetan da nun topatuko zaitu dugu, esan dezu, Durangon, bai, badakigu, baino, errexago kanpotarraketan jakiteko. Baitu, bani nau jostunak, dau, Santana plazan, osea, Durangoko sarrera baten, superpoliki lekue, errekiedeko albuen, Instagramen jostunak _ Durango, claramente, Durango nau, eta web horri aldia izango da jostunak.com, baina handinoko ez da blanduta. Badakizue, dotoren abazue jantzi basarri eta errunian edo zein festetan, isone, aneongoa zuen zai. Lago hemen gelditzea, gaur egun ikusi, eta hoxe jaten. Eskerrik asko, Jarraitu zeuri. goxatzen. Agur. Agur.